2025ko urtarrilaren 30 da, osteguna, beste ostegun bat. Baina gaur, arbelean, ez ditugu aldiz denborak ikusi. Ez eta matematikako formulak ere. Gaur, Mahatma Gandhi nortzen jakin dugu. Gaurko egunez hil zuten Indiako buruzagi ospetsua. Justiziaren alde modu baketsuan borrokatzen zuen. Benetan sinesten baitzuen indarkeriaren ezan. Eta guk ere horretan sinetsi nahi dugu. Bakean bizi nahi dugu eta horregatik lantzen ditugu errespetua, tolerantzia eta empatia bezalako balioak. Bakean bizi nahi dugu eta horregatik gatazkak ere modu baketsuan konpontzen irakasten digute. Bakean bizi nahi dugu eta horregatik elkarrekin lan egitera bultzatzen gaituzte eta ez elkarren aurka. Gure arteko ezberdintasunak ulertuz eta aurreiritziak eta diskriminazioa baztertu. Bakean bizi nahi dugu eta horregatik ikasgelan ikasitakoa hemendik kanpo erabiltzeko konpromisoa hartzen dugu. Eta zuk, zein konpromiso hartu duzu bakean bizitzeko? Bakerako giza eskubidea funtsezkoa da bizitza duina eta indarkeriarik gabean bermatzeko. Eskubide horrek esan nahi du pertsona guztiek dugula harmonia, segurtasuna eta justizia nagusia diren ingurunean bizitzeko eskubidea. Bakea gatazka armaturik ez egoteaz gain, pobrezia, diskriminazioa eta gizarte bazterkeria ezabatzeari ere egiten dio erreferentzia. Bakea lortzeko funtsezkoa da giza eskubidekiko errespetua, tolerantzia eta herrien arteko lankidetza sustatzea. Bide horretan hezkuntzak berebiziko garrantzia du enpatia eta elkar ulertzea bezalako balioak sustatzen baititu. Gobernuek eta nazioarteko erakundeek eskubide hori babesteko eta gizarte baketsuen eraikuntzan lan egiteko erantzukizuna dute. Bakea oinarria da. Bakerik gabe oinarrizko eskubideak arriskuan daude. Beraz, bakerako eskubidea defendatzea guztiontzako etorkizun hobea bermatzea.